Gernika Lumoko informazio iturriek adierazi dutenaren arabera, otsailean estreinatuko da Urbietako zubi berria, egur faltak eragindako atzerapenaren ondoren. Egurraren urritasuna eta lehortze prozesu luzea izan direla adierazi dute Gernika Lumoko udaletxetik eta horiek izan dira eraikuntza atzeratzeko arrazoiak. Santanako aparkalekua eta kirol instalazioak lotuko dituen Urbietako zubi desiratua gauzatzeko bidean da beraz, hainbat hilabetetako zailtasun tekniko eta logistikoen ondoren. Udalak egurraz arduratzen den egoin zurginak beharrezko piezak prest daudela baieztatu du, lehortze prozesu sakon bat gainditu ondoren. Hala ere, otsailera arte, muntaketa ez dela hasiko aipatu dute. Egiturarako aukeratutako egurra, proiektuaren erronka handienetako bat dela baieztatu dute Gernika Lumoko udaletxetik. Espezie horiek erresistenteak eta ingurune eze batean gertatzen diren kalteak jasateko gai direlako. Hain zuzen ere, horregatik aukeratu ohi da hau, Gernika Lumoko udalaren arabera. Erabilgarritasun mugatua duelako besteak beste. Horrek ziurgabetasuna eragin du gauzatze epeetan, eta egoinetik adierazi dutenaren arabera, egur horren urritasuna benetako arazoa da. Bere jatorri arduratsua eta kalitate ezin hobea bermatu behar dituztelako. Zubiak bizitza erabilgarri luzea izan dezan, egoinek adierazi duenaren arabera. Eako Natzitu auzoan lehortze prozesu luze baten ondoren, piezak diseinatutako eta azken mistadurarako prest daudela adierazi dute, eta horrek arkitektura proiektu berritzailera ezin hobeto egokitzea ahalbideratuko duela esan dute. Zubi berri horren beharra 2023an pasabide zaharra itxi eta desegin ondoren sortu zela azaldu dute Gernika Lumoko udaletxetik. Ondoek 26 metroko erdiko baotik 8 metro baino gehiagora eragin zuten narriadura larri baten ondorioz berehala itxi behar izan zutelako, kolapsoa izateko arriskuan zegoelako. Ordutik, administrazioa lanean aritu dela aipatu dute Gernika Lumoko udaletik, azpiegitura berriak segurtasun eta iraunkortasun estandar altuenak betetzen dituela ziurtatzeko. Diseinuak 534.000 euroko aurrekontua eta 3 hilabeteko egikaritze epea duela azaldu dute, eta estalitako sarbide arrapalak eta egituraren funtzionaltasuna zein estetika hobetuko dituen erdiko zona handia barne hartuko dituela ere. Zubi hau Gernikako eguneroko bizitzarako funtsezko elementua dela aipatu dute Gernika Lumoko udaletxetik, eta Santanako aparkalekua 400 ibilgailuentzako edukiera duela esan dute. Kirol eremuarekin duen lotura funtsezkoak direla aipatuz, eta lotura hori, hau da, zubi hori, kirol eta jolas jardueretarako erabiltzen duten herritar eta bisitarientzat direla esanez.